gaurkoan Irungo leku berezi bezain ez ezagun batera hurbildu gara, izan ere Irunen Alberdi Makillak izeneko enpresa bat dago, eta naiz eta askok ez jakin, hemen Irunen bertan euskal makillak egiten dira, baina mundu hau, hobeto ezagutzeko, Beñat Alberdi dugu gurekin, eta haien lana nolakoa den, eta zelako produktuak egiten dituzten kontatuko digu datozen minutu, eta beraz, Beñat, mila esker gu hartzeagatik, zuen tailer museo honetan. Konta eguzu pixka bat, nondik dator hau guztia, zeren 3 belaunaldi zarete, zuek 3. zarete, baina pixka bat nola hasi zineten mundu honetan danean? Gure sustraiak beti izan du dira artisautza, nire aitona Jose eta Iztazan, eurrekin lan egiten zuen, bustoak, heraldikak eta egiten. Gero hurrengo izaldia nire osaba helduena jarraitu zuen. Baina nire eta sartu zenean tailerrean, bazeukaten buruan makilla tradizionalaren ideia. Zergatikan, hegoaldean desagertua zegoen ikur bat, iparraldean oso indartsua zen eta oso ezaguna zen, ez bakarrik iparraldean, baizik eta Frantzia osoan, eta produktu asko gustatzen zitzaien eta jarri ziren kontaktuan iparraldeko artisau batzuekin, eta poliki zeukaten ezagutzari esker baita ere, bere artisautza ezagutzari esker, poliki hasi ziren makilla egiten, eta gero azkenik nire eta jardu zuen bere karrera profesional osoa makigintzan, makillak egiten, eta gero nik hartu nuen segida. Euskal Herrian oso ezaguna den simboloa da makilla, baina hemendik kanpo ezagutzen ez duten horientzat, nola azalduko zenuke zer den euskal makilla? Azkenean finean, euskal makilla da bastoi bat, baina lan askok daukan bastoi bat. Zergatikan, egurra delako oso berezia, eta antzineko prozedimentu bat errespetatzen dugulako, egiten dira eskolako tatuaje batzuk bezala, bizik dagoela, zuhaitzan, eta usten dugu denbora asko sekatzen, zuzentzen, eta gero makilla, bastoia hau, apaintzen dituzten osagarri metaleskoak dena dago eskuz eginda, eskuz grabatuta, eta gero daka larruzko trentzatu bat, eskumuturra, pomo batekin, da oso elaboratua edo landutako produktua, eta garrantzitsuena gure kulturan da errekonozimendu adierazpen bat, ikur bat esateko azkenean pertsonal apreziatzen dezula, maite dezula. Eta beti izan du da errekonozimendu, baita ere aginte ikurra, eta ikur kultura da. Eta ondo aipatu dugun moduan, atzetikan istorio luzea duen produktu batetaz ari gara, baina aipatu dezakegu, gaur egun ere oraindik lehen egiteko era hori mantentzen duzuela, ez? Era bat, azken binean horrek bihurtzen du produktu hau berezi. Dela oso antzineko produktu bat, eta era berdin-berdinan egiten duguna. Hemen ikusi ditzazkegu gure makilla ezberdinak, azken finean bi makilla mota daude, makilla tradizionalak, eskumuturra larruzko trentzatua eta aderrezko poma daukatenak, edo ohorezkoak, eskumuturra dena metalean egina daukatenak. Eta, adibidez, hartu dezakegu makilla hau, hasi izan, dakagun beko kaskilloa, burnizko punturarekin, lurrarekin kontatuan dagoena. Kaskillo hauek dena dira metalezko plaka batetik atatzen dienak, plaka hori moztutzen dugu, tolasten dugu, soldatzen dugu, eta gero euskal simbologiarekin grabatzen dugu dena eskuz eginda dago, repujatua. Gero dakago mizpirako egurra, mizpira salvajea eta markatuta. Markatzen dugu basoan, bizirik dagoela, eta ikusten ditugun relieve hauek dira egindako zaurien zikatrizazioa. Hau da, guk ez dugu egiten, guk provokatzen dugu eta naturak sortzen dituen markak dira, bai?
Gero daukagu eskumuturra, dela naruzko trentzatu bat, daukagu goikoko askilua, non egiten dira inskripzioak, personalizatzeko. Hemen adibidez honek jartzen du hitza hitz, dela inskripzio tradizional esanguratsuena, esan dezakegu. Eta goian daukagu adarrezko pongoa, bai? Eta gero barruan makila daukana da barrungo pintxoa. Barrungo pintxoa, bai? Azkenean ez dugu ahaztu behar, produktu hau da orain dela 3 mendetakoa, eta bueno, orain dela 3 urte herri batetik bestera joteko bidezkeetan, bueno, ez da arma bezala konsideratu, baino bai errespetua adierazteko eta salbu izateko, bai, hori da. Eta hau da gure makila tradizionala. Esan dezakegu azkenean hemen egindako produktu bat dela, simbolikoki hemen urte luzez mantendu dena, baina gaur egun hemendik kanpora ere saltzen duzu, ez? Igual jendeak imaginatuko ez duen zerbait, zeren imaginatzen dut askok pentsatuko dutela bakarrik hemen erabiltzen den zerbait dela, ez? Bai, a ber, normalean hemen ez da erabiltzen, eta ikur kultura emozionala da, eta opari oso sentitzen dugun oparia, orduan askotan geditzen da etxeko leku polite batean, zintzilik edo, baina kanpoaldean erabiltzen da bastoi bezala, bere erabilgarritasuna mantentzen du. Eta horrek arro sentiarazten gaitu, eta bestela produktuaren bizitza arriskoen egongo litzateke, baina makila daude eginak erabiltzeko eginak daude. Eta bai, adibidez, kanpoan saltzen ditugu, adibidez, Frantzian dela bezero garrantzitsuenetarikoa, makila da bin interes kultural, Frantzian oso asko apresatzen duten produktua da, eta egia esan Frantziako merkatua, guretzako merkatu oso garrantzitsua da, baina baita merkatu anglosajona, bai Amerikak, Inglaterra, bai, edo gaur egun interneteri esker hizkuntzekin modatzen gera eta edonora bilatzeko prest gaude. Dugu, honen guztiaren jatorrian, zuhaitz bat dugula, kasu honetan Mizpira. Zergatik Mizpira? Bai, zergatik, arrazoi teknikoengatikan delako egurra bat oso dentsua, oso gorra, eta aldi berean malgua, oso ezoikoa dena. Normalean materiale dentsuak, gogorrak, puskatzen dira errez, baina ez da gertatzen berdina Mizpirondoarekin. Da oso dentsua, oso gorra, baina aldi berean malgua, bai? Eta zergatikan gure aitona amorak aukeratu zutelako egurra, eta azkenean guk egiten dugu lehen egiten zutela. Eta konta iguzu, nondik lortzen duzu egurra hau? Ez dakit hemen Euskal Herrian bertan Mizpira askorik dagoen gaur egun, edo kanpora joan bertzarete? Bai, tamalez ez, azkenean Mizpirondoa atatzen da baso basatietan, eta tamalez baso basati horiek gaur egun ez dauzkagu asko Euskal Herrian, eta horregatik Mizpira ez dugu errez aurkitzen Euskal Herrian. Guk Pirinioaren magalean dauden baso horietara joten gea Mizpira lortzeko. Eta baita ere gaur egun badaukagu landaketa txikiren bat, non poliki ari garen baita ere egurrak lortzen, baina oraindik proiektuan dagoena, ez dezakegu. Orain prozesuan zentratuko gara, pixka bat konta iguzu bainat. Nolakoa da makila sortzen hasteko prozesua hori? Zeintzuk dira lehen lan horiek? Behin basotikan lortzen ditugunean makilak, ekartzen ditugu tailerrera eta sartzen ditugu labe batean azalak entzeko. Behin azala hori kantzen dugunean labean, makilak zuzendu egin behar dira. Orduan, makilak beroari esker eta prentsa batzuei esker zuzentzen ditugu, eta uzten ditugu sekatzen urtetan zehar. Nahiz eta nik makila zuzendu, 2 urte pasa ondoren makilak beti juten da bere jatorrizko lekura, hau da okertzen da berriro, orduan berriz zuzendu behar dut,
Eta operazio hau egiten dugu 3-4 alditan. Eta azkenen esan dezakegu 10 bat urtetan makila menperatzen dutela. Hau da, makila ja zuzena dago, ez da gehiago okertzen, ondo sekatu da, eta ja hasi naiteke urrengo prozesuarekin makilitza egiten, hori da. Hori da, azken finean eskuz egindako lana da eta horrela denbora asko eskatzen duen lana da. Ezin da gaur eskatu eta ja bihar makila egina izan. Azkenean egiten duguna da, urtea zatitzen ditugu 3-4 partetan eta egoten gera, igual urteako hasiera egoten gera makilan zentratua, gero egoten gera metalarekin eta grabazioetan zentratuta edo trintzatutan zentratuta, eta egiten ditugunean parte ezberdinak alik eta gehien aurreratuak izan, gero eskara bat izaten dugunean, ensamblajeak alik eta, epe motza edo alde motzena izateko, hori da, bai. Eta prozesuaren azalpenekin jarraituz, bai aipatu dugula bai marratzea eta zuzentzea nola egiten den, baina orain osagaietan zentratuko gara, ez? Pixka zeren egurra garrantzitsua da, baina baita makila baten beste zatiak, ez? Hori da, azkenean metalak kaskillo ditzen ditugunak, euskal simbologiarekin grabatu daude, bai? Eta jatorria, azkenik, dira metazko txapa batzuk, kolesten ditugula, gero soldatu egiten ditugu, eta gero poliki, juten gera grabaketa egiten. Grabaketa nola egiten den? Grabaketa egiten dira buril batzuekin, eta mailuen kolpez. Ez dago besterik. Makilaren beste atalak azaldu dizkizugu, baina konta iguzu orain, goiko zatia zer da, nola osatzen da, edo zeintzuk osagarriak? Hau da eskumuturra, eta eskumuturra da latoizko kaskillo handi bat, esan dezakegu, eta egiten duguna da larruzko trentzatu bat, gainean, eta gero daukagu goiko kaskilloa inskripzioak egiten dien tokian, personalizatzeko makila, hau da zure aitonaren izena eta zure ilobak, maite zaitugu, azken da pertsonala, hemen guk idazten dugu, jendeak eskatzen den gaituera, eta pomoa da adarrezko pomoa da, bai? Eta hau izango litzateke eskumuturra. Bai, hori da, azkenean pisau guztiak osatuta edo elkartuta, azkenean bai maitza makila izango litzateke, eta maitzeko bainat pixka bat konta iguzu. Aipatu duzun moduan, Irunen duzue tailerra, igual jende askok ezagutuko ez duen zerbait, ez? Zeren makilak oso ezagunak dira, jendeak asko etxean izango ditu, baina igual jakina ez dena da, Irunen bertan sortutakoak direla, ez? Bai, gu damakigu, gira Iru izaldi, leku berdinan, hemen gaude Lapizeko auzoan, Aitonak egin zuen etxean, Aitonak egin zuen bajuan, tailerran, eta egia esan oso konten. Eta amaitzeko, aipatu behar dugu, hori belaunaldi luzeetan mantendutako lana dela, lana bere horretan mantendu duztuela. Etorkizunera begira ez dakit beldurrik duzuen, noizbait makilaz moda pasatzeko, ahazteko, galtzeko, nola ikusten duzu etorkizuna? Hau ez da modako kontu bat. Hau azkenean 300 urteko gauza bat da eta bizirik jarraitzen du. Modatik kanpo dago, horrek ez dugu beldurrik ematen. Beldurra ematen du, ez dakigula guk hemen ez gaudenean, norbaitek jarraia izango duen. Batez ere ez gaudelako egitazko euskal maketa izanela dela eskuz eta errespetatuz lehengoko pausoak egiten ditugunak oso gutxi gaude. Hegoaldean gu gara bakarrak, eta iparraldean bizpahiru familia gehiago daude, orduan ez gera asko. Eta, ez dakigu, nik adibidez dazkate bi alaba dauzkat. Eta, igual surte daukagu, eta bitakon bat edo biak jarraitzen dute makila egiten, ez dakigu inoiz, hori beraieke aukeratuko dute, eta ikusiko.
Pilo bat eskertzen dizugu zuen tailerraren ateak zabaldu izana eta batez ere hemen egunero egiten duzuen lan hau erakustea, beraz guk sorte on guztia opa dizuegu eta alden denbora luzeena hau iraun dezala. Osasuna dakagun bitartean, hemen egongo gara, hori argi daukagu, eta mila esker zuei etortzegatik, ia esan plazer izan du da. Mila esker zuei.